Gatozen udalerriaren dimensiora, behin da berriz esaten ari gara, hor ere eragitea ezinbestekoa dela, horixe bera galdetu diegu zer eta nola egin udalerriaren dimensioan ondoren datozen bi hizlariei. Edurne Otamendi Garmendia da bata, Donostiako udaleko euskera zerbitzu burua, eta Raquel Romero Martínez de Zabarte da bestea, Gasteizko udaleko euskera departamentuko zerbitzu burua. Eskarmentu handiko biak ere, eta denbora partekatuko dute, oholtza honetan, gogoratu ondoren ere, zuek parte hartzeko aukera izango duzuela, baino lehendabizikoa, orain beren txanda da, eskerrik asko eta zatozte mesedez, Edurne eta Raquel. Bueno, egunon. Eta lehenengo eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu, batetik lankidei, asko lagundu digutelako hau prestatzen. Ez dakit merezi duten ala ez, baina enbarkada honetan sartu gintuztenei ere iguala eskerrak eman barkau genizkieke, ez? Bai. Ez dakit, zalantza daukat. Eta... Bai, hori zalantzan utzi, bai. Eta eskerrak antolatzailei. Horiek behintzat ezinbestez. Bai. Bueno, gu udal teknikarien ikuspuntua ekartzea gatoz. Eta, bueno, hitzaldia planteatuko dugu pixkat daukagun esperientziatik abiatuta, saiatu geha identifikatzen zer tresna izan dezakegun udaletan 0-16 urte bitarteko, 16 urte azpiko gazte aurren ekosistema euskaldunago bat egin alizateko, eta zer beharko genukeen. Eta, bueno, horretarako Gasteizen dauzkaten esperientziak batez ere kontatuko dira, eta tartekatuz jungo geha. Gasteizen dauden esperientziak, eta gero ni saiatuko naiz pixka bat, irudikatzen zer dan udaletatik egin genezakeena, eta zer eskatu beharko genuken, edo zer beharko genituzkeen maila orokorrago batean, ez? Hemen gauza asko atera dira, bai atzo eta bai gaur, Pablok ere oso kontu interesgarriak aipatu ditu, datu asko, gu datu gehiagitan ez geha sartuko, bai Gasteiztik Astikerrek egin duen ikerketa batean, hor bai. Baina, bueno, hasi egingo geha. Bueno, lehenengo eta behin, datu soziolinguistikoetatik hasi nahiko genuke, oso labur kontatuko dugu. Gasteizen kasuan nabarmena izan da, egon den hizkuntza gaitasunean egon den goraka da, 81an 3% zen euskalduna Gasteizen, eta 16an berriz halako 9. Ez dute, igoera ikaragarria izan da, eta hori neurri handi batean eskolari sortzaio. Ez bakarrik, euskaltegiek ere hor zerregin handia izan dute, batez ere adin bateko kasuan, baina eskolarin nabarmen eskertu behar diogu egon den gaitasunean ezagutza hori. Are gehiago kontuan hartzen baldin badugu, 81an, 180.000 lagun ginela Gasteizen, eta gaur egun 1.400.000 garela. Hau da, 70.000 lagun gehiago gaude 40 urte hauetan. Orduan, oraindik datu hori adierazgarriagoa da, ez? Igoera hori. Adin tarte gaztenetara jaisten baldin bagara, oraindik ere datuak hobeak dira. Ez dute, oso datu honak dauzkagu, eta ia, 3 laurden euskalduna da, ia, eta beste laurdena ia euskalduna. Hori da, argilu nahi daugienez, hori da, dauzkagun argileak, ez? Hori batez ere gaitasunean daukate zerrikusia. Ilunak ere baditugu, eta ilun horiek daude batetik erabileran, bestetik daude lehen hizkuntzan, eta horrek eragina dauka komunikagarritasunean, gaitasun erlatiboan, inguruneak ere ez du laguntzen, Pabloko sonda saldu du, eta hor tokilek eskaini behar dizkiegu, eta ni bereziki oso kezkagarria iruditzen zait Euskararen legea Euskararen legeak aurten 40 urte beteko ditu, eta ere 5%, gazten 5%, oraindik erdalduna da. Erdaldun petua.
oso urrun bizi da euskaratik, eta nik horrek gaina gauza asko dakar berarekin. Batetik, jakintzan ezagueran nabarmena da kontrako eragina, erabileran, amaitzetan, baina gizarte kohesioan ere honek desabantailan daude gazte horiek eta euskarara ekarri behar ditugu, nahi eta ez, euskararengatik, beraiengatik, baina gazte horiengatik, beraiengatik ere, bai. Bai, bueno, Donostian ere, 35 urtetan, bikoiztu eginda, euskaldun kopurua, bikoiztu baina zerbait gehiago. Gazteen kasuan, 87,5 da euskalduna, baina Rakelek dioen moduan, badago oraindik hor azaltzen den 3 erdalduna dana. Bueno, oraindik ere badaude A ereduko ikastetxe batzuk, Donostiaren kasuan ez ikastetxe publikoak, baizik eta esan dezagun eliteko ikastetxeak, eta hortaz gain, gero eta jende gehiago dator kanpotik, eta hori ere beste errealitate bat da. Orain arte jaso ez degun etorkin kopuru handiak jasotzen ari gara, eta horiek ere euskara gabe datoz. Lehen hizkuntzari dagokionez, euskara edo euskara eta gaztelania 27,7 dauka oraindik Donostian. Baina gero erabilerara begiratzen badegu, kale erabileraren datu orokorra 15,20 da, horra saltzen ez dan arren. 2-14 urte bitarteko aurrek 26,9 erabiltzen dute euskara kalean, baina 15-24 adinera juten bagea 13,3 da kale erabilera. Gero datuak egun hauetan eman dianez, eskolan, KES metodologia bideratzen dugun kirol klubetan, EHUn ere egin diran neurketetan, klusterrarekin batera eta bar, esan dezagun, aldeko baldintzak dauden eremuetan erabilera hori igotzen da. Baita 40-50 arte ere. Baina, esan bezala, aldeko baldintzak eman behar dira horretarako. Eta hortaz hitz egin behar dugu orain. Pasaden urtean, Gasteizen aldi berean bi ikerketa, bi diagnostiko egin ziren. Bat euskara zerbitzuak egin zuen, Azteiker enpresa ikergunea kontratatu genuen, eta orduan 3.154 aurretan ere beri inkesta egin zitzaien jakin nahi genuelako aurretan eraben aisialdia zen nolakoa zen, ez? Eta orduan, 3.000 aurretan ere beri egin zitzaien inkesta, batzuetan jakina gurasoek erantzun zuten aurre hezkuntzakoak zirelako, lehen hezkuntzakoak eta derrigorrezko bigarren hezkuntzakoak. Eta ia 6.000 jardueraren erregistroa lortu genuen. Galdetegian, batez lau gauza, gairen gainean galdetzen genuen. Jardueraren tipologia zein zen, jarduera klase egiten zuten aurre donerabe horiek, zenbat denbora eskaintzen zuten jarduera horietan, non egiten zuten jarduera eta zein hizkuntzatan. Ondoren, emaitza kontatuko dizkizuet, egia esan ez dut azalpen handirik behar, ez dut oso garbilak dira. Lagun artean, esan gabe deza, espero zen bezala, gaztelania nagusi da. Behatzitik, hamarretik barkatu behatzi. Eta euskara, edo euskaraz gaztelania ez beste, 7. Zenbat jardura egiten, aur guztiek jardurarik egiten ote zuten, aurren eta neraben 80% egiten zuten jarduraren bat, behaz, 10tik bik ez, kontuan euki behar da, pandemiaren egoera izan zela, galdetegi hau egin zan lehenengo hiruilekuan, ikasturte hontako lehenengo hiruilekuan, eta orduan artean
baldintzak ez ziren honenak elkartzeko, gauzak egiteko, eta bar, segurunik egoera espandemikoan behar bada emaitzak bestelakoak izango ziren. Eta batez beste aurrek bi jarduera egiten dituzte astean. Hori batez beste. Batzuek bakarra eta gero beste batzuek berriz, igual 5. Ez dakit, nien naiz pedagogoa, baina 5 jarduera egitea astean, ez dakit. Igual guraso horiek pentsatu beharko lukete egun batean, seme alaba horiek zaharretzea aukeratuko dietela. Baina, ez dakit, bizitzeko eskubidea ere nire iruditzen zait badaukatela. Ereduei dagokionez, A eredukoek egiten dituzte jarduera gutxien. Honek zerrikusia dauka, hain zuzen ere, besteak beste. Familia migranteak dira Gasteizen batez ere A ereduan daudenak, nabarmen. Getoak dauzkagu, gauzak dien bezala. Maila sozioekonomikoa, gurean Donostien ez bezala gurean ez dira bate elitekuak. Jende migranteak dira, familia migranteak dira, eta baliabide ekonomiko gutxikoak, oro har. Parte arte txikiena jardueretan A eredukoek daukate, ondoren D eredukoek, eta azkenik B eredukoek. Eta gaina B ereduko aurrek, umek bakoitzeko jardura kopuru handiena daukate. Ikastetxe publiketako aurrek jardura gutxiago egiten dituzte, eta nik uste hau berezik interesgarria dela. A eredukoek, erdaldunek, eta jatorriz migranteak diren horiek, ez haiek edo familiak migranteak diren horiek, egiten dituzte jardura gutxien. Beaz, hor, nik uste, alegin berezile egin beharko genukela, erakunde guztiok, administrazio guztiok, neska mutiloiek euskarara erakartzeko eta oreka sozialak ere, desoreka sozialoiek alik eta gehien murrizteko. Oza jardura mota egiten dute. Hori gutxi gara bere espero genezake. Jarduren erdiak kirola da, labur bilduta. Gure sorpresarako, eta hu eskenuen espero, gero edurterekin hitz egin nuenien, berari oso, dezitzaion horren arraura iruditu, 120 joaten dira hizkuntza akademiatara. Segurenik berriro ingelesaren prestigioa edo jakin beharra, edo ez dakiz zer. Bai, jarri du. Guretzat sorpresa izan zen, gehienetan egia esan, hizkuntza akademiak ez ditugu kontuan hartzen gure planifikazioan, gure eta, hemendik aurrera kontuan hartu beharko ditugu. Ondoren ja dantza eta musika gertzen dira, eta ja askoz egezea ludotekak, jolas txokoak eta bar, eta gero ja refortzu eskola, baina ja nabarmen atzerago. Hartzen baldin badugu, euskaraz zer eskaintzen den, behintzat maila teorikoan, eskaintza izaten da 53, hori Hizkuntza Akademiak kenduko bagenitu. Hizkuntza Akademiak jarrita 34,6 izango litzateke eskaintza hori. Eskaintzarik txikiena, kirol jardueretan daukagu. Hain zuzen ere, gehien egiten den jardueretan daukagu eskaintzarik txikiena. Eta kontrakua, ludoteketan eta daukagu proportzioan jende gutxiago eta hor egiten da eskaintzarik handiena. Jakina, euskaraz eskaintzan diren horietan, monitoreek, begiraleek ez dute beti euskaraz hitz egiten, eta orduan horri buruz ere galdetu izan zaie. Ez dute begiraleek beti euskaraz egiten dutela kasun erdian, eta beste 25%an gehienetan egiten dutela euskaraz. Eta antolatzailei buruz galdetuta, hor mota askotako antolatzaileak daude. Batetik ikastetxek beraiek egiten dute eskaintza, eta hori gehienetan gertatzen da itunpeko ikastetxekin. Ikastetxek egiten dute, baina guraso elkarten bitartez ikastetxe publikoetan, eta gero eta gehiago aurrak joaten dira elkarte enpresa pribatutara, gimnasiotara, klubetara eta barretara. Oso, ekosistema lehen esan dugun bezala oso komplexua da eta segurenik asko zabeto analizatu beharko genuke hori.
Bigarren azterketa bat ere egin zan, azterketa diagnostiko bat, igual, azterketa baino gehiago, egin zan Gasteizaniaz, eta udalaren hizkuntza zerbitzuak bultzatu zuen diagnostiko hori. Eta honek lotura dauka atzo aipatu zen programa batekin, Kataluniako lagunek aipatu zuten batekin, programa batekin. Gasteizko udalaren hezkuntza zerbitzuak diagnostiko bat egin nahi zuen, eta hortarako hainbat zerbitzuri dei egin zigun. Hor sailertako lantalde bat sortu zen, eta hor hiru atera ziren, hiru ondoro nagusi atera ziren. Lehen atera esan dugun hori berori, eskolaz kanpokoa deitzen dugun hori oso gauza komplejua eta eragile asko daude eta jende askok hartzen du parte. Gainea, udaletik, ez bakarrik udaletik, baina beste erakundetatik ere, baina udaletik politika asko eraman nahi ditu gorra. Euskara, genero berdintasuna, ingurumena, ez dakiz, dana juten gara horra, etengabe eta gehiegi planifikatu gabe. Denok sartu nahi dugu hor muturra. Lehen esan dizuedan bezala, segregazioak eta arrakalak gurean eragin nabaria daukate, eta honi buelta asko eman beharko genizkioke, ereduari eman beharko genioke buelta, pentsatu, benetan haientza zer egiten dugun, zer ez dugun egiten, zer nolako gizartea nahi dugun, benetan oreka nahi dugun, ez dugun nahi, haua hitza ez betetzen zaigun, baina gero realitatean zer, horri nik uste horri ere buelta importante bat eman beharko geniokela. Eta gero atzo, Berritzaguneko lagunek ere aipatu zuten beste gauza bat, guri ere atera zaigu, eta da, ikastetxeen eskaintza, gero eta ahulagoa dela. Gero eta gehiagotan joaten dira aurrak eta nerabeak entitate pribatuetara aisialdi denbora horretan. Eta hori oraindik areagotu da pandemia garaian. Eskolek oroar oso tinko bete dituzte pandemiaren arauak, esan dut pandemiaren kontrako arauak, esan nahi dut. Eta, beste toki batzuetan neurriak erlajatuagoak edo izan dira. Horren aurrean zer egin dan, ez? Horren aurrean, hezkuntzakoek proposatu zuten diagnostikotik ekintzetara pasatzea. Logikoa den bezala, eta orduan horretarako proposatu zuten, atzoko Kataluniako lagunek proposatu zuten antzeko eredu bat, eta da, auzoko eskola, Jesus, esango dut, auzoko hezkuntza plana. Auzoko hezkuntza plana. Orduan horretarako, auzo bat aukeratu zen, sailburu aukeratu zen, hainbat arrazoi tarteko. Salburua, ez dakit ezagutzen duzuen Gasteizen, salburua da Donostiatik edo Oriñotik juten denean lehengo, nazional batetik joan da, lehenengo auzo hori, ez? Auzo berri xamarra da, eta, esan dezagun egoera soziala nahiko ona dela. Orekatzua, eta bar. Orduan, horretarako plan hau martxan jartzeko, esperientzia pilotua da, ez da zerbait finkoa, eta esperientzia pilotua martxan jartzeko guk oso baliabide interesgarria daukagu Gasteizen, eta diak gizartetxeak. Gizartetxeak erreferenteak dira, ez bakarrik eraikina bera, gizartetxe guztietan talde teknikoak egoten dira, eta pertsona horiek erreferentziazko pertsonak izaten dira auzoetan, auzoa ezagutzen dute, eta auzoko bizitzaren parte dira, eta orduan disiplinarteko taldeak dira, eta orduan honetan, lehenengo proiektu honetan parte hartu dute kirol teknikaria, kultur teknikaria, gizartetxeko koordinatzailea, ludoteka zaina, eta gizarte politiketako gizarte zerbitzutako arduraduna, oinarrizko zerbitzutako arduradunak, parte hartu du euskara teknikariak, hezkuntza teknikariak, baina baita auzo horretan dauden 3 ikastetxeen zuzendariek, parte hartu dute guraso elkarteek, 3 eskola horietako guraso elkarteek, parte hartu dute futbol taldeko entrenatzaileek, parte hartu dute parrokiako ordezkari batek, eta barra. Orduan oso talde heterogeneoa, baina aukera ematen digu talde horrek maila mikroan errealitatea zein den ezagutzeko. Orduan, hor
erabaki dute, besteak beste, talde honek bere buruari jarri dion erronka da balioetan hezkuntza sustatu behar dutela, eta horretarako inklusibitatea, genero berdintasuna, ekitatea eta kultura artekotasuna sustatu behar dela. Euskara izango dela lerro nagusietako bat, eta gainea euskarak balio duela gizarte kohesiorako, euskara tresna da gizarte kohesioa sustatzeko, eta hori kontuan izan behar dugu. Eta gero, hor ez du jarri, baina praktika osasungarriak eta horrelakoekin zerrikusia daukaten kirola eta bar. Asmoa da, ikustea, momentu honetan esan dizuedan bezala pilotua da, baina asmoa da, ondoteazkeo, beste auzoetara modelo hau ere eramatea eta ikustea zerrematen duen eta bertako errealitatea bertatik bertara ezagutzea. Zuretzen da. Bueno, beraz, argi dago, udalek ere ikuspegi berri baterantz jarri behar degula begirada. Arau soziolinguistiko berri bat ekarriko digun kultura aldaketa bat edo planteatu behar dugu. Eta zein da ikuspegi berri hori? 16 urtetik berako haur, nerabe eta gaztentzat, eskola orduz kanpoko udalerriko jarduera guztiekin euskarazko ekosistema bat sortzea. Eta hori nola egin daiteke? Egia da, udalerri txiki euskaldunetan, neurri handi batean, hau emango dala. Baina bai hiriburuetan eta bai zonalde askotako udalerrietan hau ez da gertatzen. Ez da gertatzen, ez da udalek antolatzen dituzten eskolaz kanpoko jarduerekin ere. Guk ez dugu oso urrutira joan behar. Beraz, nondik hasi beharko genuke? Eskolaz kanpo haur, nerabe, gaztek daukaten ingurunea oso zabala da, bai atzo eta bai gaur ikusi dugun moduan. Baina nunbaitetik hasteagatik, eta hemen egiten dudan halako errepaso bat egiteagatik, guk planteatzen duguna da, eskolaz kanpoko jarduera antolatuetan zentratzea, lehenik behintzat. Bai, logikak edo praktikotasunak edo hori eskatzen digu. Izan daitezke, udalek zuzenean antolatzen dituzten jarduerak, zeharka antolatzen dituztenak, edo eragile pribatuek antolatzen dituztenak, baita eskolek ere ez. Eta zergatik hau, edo zergatik iruditzen zaigu noski sartu behar degula baita ere eremu digitalean, ordu pila ematen dituztelako gazte hauek beren telefono mugikorretan edo dana alakoetan. Baina guretzat ez da hain esku hartzeko, ez da hain erresa eta gainea oraindik ere ikusten ari gea eskolaz kanpoko jardueretan zulo handiak dauzkagula. Orduan, planteatzearren nondik hasiko gea. Udalerrian antolatzen diran jardueretatik. Eta zergatik? Antolatuak direlako, eremu formal batean kokatzen direlako, eta beraz, esku hartzeko errazagoak edo eskurago dauzkagulako. Askotan, guk osatzen ditugun erakundeek antolatzen dituztelako jarduera hauek. Eta beste alde batetik baita ere, begirale, entrenatzaile, irakasle, beste pertsonaren bat dutelako, hauek bitartekari lana egin dezakete, lider lana egin dezakete, gidari lana egin dezakete, haur nerabe eta gazte hauen aurrean. Eta beraz, saiatu naiz, euskararen erabilera sustatzeko ez diren jarduera kontutan izanik, irudikatzen zein modutara antolatzen diran eskolaz kanpoko jarduerak udalerrian. Eta ikusten ea hor urratsak egin genitzaken edo euskalduntzeko aukerak ikusten diran edo egingarria dan, horreaino. Eta, hemen ikusten dezue, alde batetik, udalak antolatzaileak geanean. Badaude, kasu askotan, zuzenean antolatzen dira.
Bertanko lankileekin eskaintzen dira jarduerak, eskolaz kanpoko jarduerak. Zein tresna daukagu udalek horretarako? Ez da inungo misteriorik, hizkuntza irizpidea ezartzea. Udalek 0-16 urte bitartekoentzat eskaintzen duten programazio guztia euskaraz izango dela. Erabaki hori hartzea. Lege babesik ba aldegu, bai. Udal legeak, hor bat falta da, 1-7/2019 dekretuak hori ahalbidetzen du. Ze beharko genuke, berariazko erabaki politiko bat. Bai, udalak erabaki hartu beharko luke. Irizpide hori hartzeko eta irizpi hori bete eta betearazteko. Beraz, egingarria da? Bai, berariazko erabakia baldin badago, egingarria da. Ze beste mota, ze beste antolaketa mota daukagu? Udalak antolatzaileak geha baita ere, baina kontratu administratiboen bitartez gauzatzen dira jarduerak. Zein izango litzateke tresna? Hemen ere ez dago misterio hundirik. Kontratuetan klausulak txertatu eta jarraipena egin. Hori bai, jarraipena ere egin. Ze, normalean txertatzen ditugu paperian, baina gehiago jarraipenik ez du egiten. Eta 0-16 urte bitartekoentzat antolatzen dena euskaraz antolatzeko sartu klausuletan eta hori betearazi. Lege babesik ba aldegu, bai, baita ere, udal legea eta 1-7/2019 dekretua. Hori behintzat, horiek behintzat bai. Erabaki politikoa, bai, beharrezkoa da, eta udal bakoitzak beraria sartu beharrekoa, bai, klausulak kontratazio administratibo guztietan sartu behar dira, eta hori beraria sartu behar den erabakia da. Egingarria da? Bai, berariazko erabakiarekin, bai. Zer gehiago daukagu udalerrian? Eragile pribatuek antolatzen dituzten jarduerak. Eta jarduera horiek izan daitezke diruz lagunduta. Horietakoak ere asko daude eta batez ere esango nuke kirolaren alorrean, era batera edo bestera, kirol klubek udaletako diru laguntzak jasotzen dituzte. Edo instalazioak usten zaizkielako, futbol zelaiak usten zaizkielako, edo diru laguntza ematen zaielako bere jardunerako. Beraz, diruz lagunduta baldin badira, zein tresna daukagu? Diru laguntzetan irizpidea ezartzea, berdin, eta noski hemen ere, ez dut jarri baino jarraipena egitea, oso importantea. Lege babesik ba aldegu, bai, berdin, udal legea eta 1-7/2019 dekretua. Hemen ere erabaki politikoa beharrizko litzateke, udal bakoitzak hartu beharko luke, eta egingarria da, berariazko erabakia baldin badago. Baino egia da, eta hau hemen jarri dut gizartearen adostasuna, baino gizartearen adostasuna ere beharko dugu kasu guztietan. Eskaini bai, baina hori ere gizartea pixkanaka horretara ohitzen joan beharko du eta horretarako ere lan bat egin beharko dugu. Eta azkenik izango genituzke, diru laguntzari gabe, ekimen pribatuko ekintzak, erabat ekimen pribatukoak diran ekintzak. Asko hemen ere, eta nik esango nuke, Rakelek zioen harritu egin zala, baina nik uste dut hizkuntza akademiak dirala adibiderik argiena. Hemen oraingoz, gero zuek esango dezue, sustapen lana, aholkularitzan, laguntzak, suspergarriak, berez, beste tresnarik uste dut oraingoz ez daukagula. Kontsumitzaileen legean zerbait esaten da, baina gauza gutxi. Eta beraz, lege babesik gabe erabaki politikoarekin ere ez da nahikoa. Beraz, egingarria, zaila. Lege babesa behar da, erabaki politikoa behar da, eta gizartearen adostasuna behar da. Baina, hor daukagu espazio edo eremu handi bat, ikusi beharrekoa nola eragin. Eta gero, eskolek ere antolatzen dituzte, eskolaz kanpoko jarduerak. Bai, ez dakita inbeste zuzenean, hori berritzeguneko ordezkariek eta esango zute, baina bai, edo kontratupeko enpresen bitartez, guraso elkarteen bitartez, batez ere, pentsatzen dut,
Eta, bueno, hemen jarduerek euskeraz behar dutela adostuz gero, iruditzen zait, giltzarria izango dela hezkuntza lege berrian edo hezkuntza lege berriaren baitan sortudan oinarrizko akordio horretan aurreikusten diran ikastetxetako hizkuntza proiektuak, gizarte eta hezkuntza programak aurreikusten dira beste eragileekin, hiriko eragileekin osatu beharra. Bueno, uste dut hor ere badagoela nun eragin eta nun antolatu kontua. Bueno, hauek dira, hola, pixka bat paper gainean edo ikusi ditugunak udalek gure esku dauzkagun tresnak. Gehiago ere badauzkagu, baina hauek oso argiak. Eta egingarriak neurri handi batean. Lasai. Egingarriak neurri handi batean. Baina, errealitateak esaten digu, testu inguru eta adostasun zabal bat ez baldin badaukagu, eta eredu orokortu bat, edo osatu bat, edo integral bat ez baldin badaukagu, zaila izango dela hau aurrera eramatea. Baina, hori aurrera xeago esplikatuko dut, orain Rakelek jarraituko du. Nik kontatu nahi dizkizuet bi esperientzia Gasteizkoak, ematen du bakarrik Gasteizen egiten ditugula gauzak, eta ez da inundik. Donostian egiten ditugu, Dudarik ez egin, hau izan zen, pixkat, ni lehenago hasi nintzelako gauzak egiten, eta orduan hasi nintzen kontatzen, eta gara zen, igual gauzak gehiagi, ez? Nik nuen gehiagi zentratu nahi euskara zerbitzuan zeiten dugun, hortan, eta gehiago kontatu nahi nuen zer egiten dugun, bai, baina besteekin batera, edo besteek gure udalean zer egiten duten. Eta gauza nire ustez, ikuspegi global hori eman nahian, badago aspalditik gaina, Gasteiz iri zitzaila da, iri zitzaileak dira, ez da bakarrik Gasteiz, hiri askok daukate izendapen hori, erabaki dute hiri zitzaileak izatea, barkatu, eta besteak beste, hainbat baliotan oinarritzen da beren filosofia, pertsonaren garapen integrala hezkuntzaren bidez lortzen dela, ekitatea, aniztasuna, desberdintasunak, ez bakarrik pertsonen arteko desberdintasunak, baita zuen arteko desberdintasunak murrizteko helburua dute, hiri hezitzaileek, eta sakonean funtsean esaten dute, hiri baten hezkuntza erronka handiei erantzun integrala eman bertzaiela. Eta orduan, hezkuntza programetan, egia da, hezkuntza zerbitzuak, udalaren hezkuntza zerbitzuak koordinatzen gaituela eta horiek antolatzen dituztela, baina zerbitzu askok eta askok hartzen dugu parte gure politikak eraman nahi ditugu gurekintzen bitartez. Eta orduan hor, mota askotako jarduerak ditugu, mota askotako ekintzak ditugu, batzuk familientzat, beste batzuk ikasleentzat, beste batzuk eskola orduetan, beste batzuk eskolatik kanpokoak, diru laguntzak, mota askotakoak dira, eta orduan hezkuntza programak nolabait esatearren da udalak hezkuntza komunitate osoari ematen dion eskaintza osoa. Holan labur bilduta. Oso labur kontatu dut, baina norbaitek sartu nahi baldin badu, nahikoa da, jarri Gasteiz ere zitzailea, eta hor informazio askoz gehiago ikusiko duzuen. Euskarari dagokionez, hor, jakina, euskarak berak gai propioa dauka, esan dut tal propioa dauka. Horrez gain programek euskuntzaren normalizazioa dute helburu, besteak beste, ez bakarra, baina horietako bat hori da. Eta gero, importantea da, eta hortan gero zentratuko naiz gehiago, programa horiek aurrera eramaten dituzten begiralei formazio propio ematen zaio euskararen erabilera sustatzeko. Gaztaro laburrak dira, baina programa aurrera eraman aurretik formazio ematen zaie. Hori bat, hori modu koordinatuan egiten dugu, zerbitzu guztiok, eta nik uste importanta dela lankidetza eta elkarlana funtsezkoa dela aurrera egin nahi baldin badugu. Eta gero beste kontu bat kontatu nahi dizuet, eta hori kirol zerbitzu, kirolean egiten dugu, kirolean nik esango nuke segurenik toki guztietan igual kezka hundiena edo
Hortze daukagu, besteak kirol jarduera asko egiten direlako. Eta esperientzia gehienak ere kirolean. Esperientzia gehienak dudarik gabe kirolean dauzkagu. Gurean hor sortu da talde bat, lantalde bat, eta bertan parte hartzen dute. Udalaren euskara teknikariek, udalaren kirol teknikariek, aldundiko euskara teknikariek, kirol teknikariek eta gero kirol federazioaren elkarteak. Eta orduan, hor ari dira gara hainbat gauza egiten. Besteak beste norberaren programazioari da behiratzen, ari gara aztertzen, eta hori gainean lurralde guztietan izango duzu, eskola kirola aldundien eskumena da, eta horre erregistroa, ez dakit, araban behintzat ala da, eta pentsatzen dute besteetan ere horren erregistroa izango duzuela, ze hizkuntzatan egiten diren jarduera guztiak, zeinek, ze klubetan edo ze ikastetxetan bai, zeinetan ez, eta hortik ere, segururik datu interesgarri asko atera ditzakegu, bai? Gurean oso labor kontatuko dizuet, jakina, ikastetxek bai zuzenia edo bai guraso elkarten bidez, askoz jarduera gehiago egiten dituzte euskeraz, kirol klubek baino, eta hori pentsatzen dut, erabat orokorra dela, suposatzen dut. Asiak gara baita, Euskara Planak egiten hainbat kirol elkartetan edo klubetan, gauza batzuk kopiatu dizkizuegu, gauzak dien bezala, entrenamenduak euskaraz, eta bar. Bueno, praktiko horietatik, guztietatik, nik batez ere bi gauza nabarmendu nahi ditut. Batetik, begiraleak, monitoreak, eta bar, funtseskoak dira. Beharrezkoak dira eta fokoa haiengan jarri behar dugu. Bertatik bertara egoten direlako aurren eta nerabeekin, haiek egoten direlako erabiltzaileekin, haien lidergo gaitasuna, euskararekiko atxikimendua, eta bar, landu behar dugu, lortu behar dugu, tresnak eman behar dizkiegu, oiei. Bide batez, tresnei buruz, PowerPointean ez dago, ez dizut lagundu pasatzen, hemen bizkarrian daukat, hola... Ez dut hemen aipatu, baina Arabako Euskara eta zerbitzuok hor gida batzuk egin ditugu, kirol entrenatzaileentzat, begiraleentzat, eta bar, eskuragarri daude sarean, euskara.eusen, beraz, nahi baldin badutu zuen jaitsi hartu eta listo, horiengan fokoa jarri behar dugu. Eta ekarri ditudan bi adibideak ez dira kasualitatea izan, bi adibide horiek izan dira lankidetzaren eta elkarlanaren adibideak. Edo elkarlanean ari gara, denok, eta denok esaten dudanean da denok, hau da, erakunde barruan, erakundeen artean, erakundeak gizarte eragileekin, eta bar, edo bestela jai daukagu. Eskoa sinora, eskolak bakarrik ezin du, baina udalok ere bakarrik ezin dugu, eta aldundiek ere bakarrik ezin dute. Eta horrek balio du edo zeinentzat. Hor, azken esaldi horretan jarri nahi duzuen hitza, eta berdin funtzionatuko du esaldi horrek. Bai? Beraz, elkarlana ezinbestekoa da. Bueno, eta elkarlan horrekin jarraituz, lehen esan dudana. Egin dut ariketa bat, udalen esku, oso eskura, eta paper gainean zer izan genezaken ikusteko, baina ekosistema hori benetan sortu nahi baldin badegu, zer behar dugu. Bueno, lehenik eta behin, atzo ikusi genitun, hizkuntza politikarako sailburua eta hezkuntza sailburua elkarrekin, eta uste dut lehenbizi behar dana da, hezkuntzak eta hizkuntza politikak eskutik joan behar dute. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak eta hizkuntza politikak estrategia bateratu bat sortu behar dute, koordinatua eta bata bestearekiko osagarria, ezinbestekoak dira. Eta nolako izan beharko luke estrategia horrek? Nazio mailako eta lurralde mailako erakundeen adostasun eta babesa duena, baina udalerri bakoitzak bere berezitasunen arabera jokatzeko autonomia izango lukeena. Orokorretik eta handitik hasi, baina txikitik esku hartzeko modua egingo lukeena.
Udalerrietara ekarrita, eskolek, berritzeguneek eta udalek uste dut sare egonkor bat osatu beharko genukela. Bagabiltza, elkarlanean. Baina beharko genuke zerbait egituratuagoa, ez dakit, Pablo Lehen aipatu du egitura, hitza, eta guain juntzait, baina beste hitzen bat ere esan dezu. Bueno, behar dugu zerbait ez ibiltzeko, ni berritzegunera deituko dut, eta ingo dut, eta oso ondo moldatzen naiz teknikariarekin, eta badakit udalerri askotan, badaudela hezkuntza mailak sortuak, eta bar. Donostian zailagoa da, 70 piko ikastetxe daudelako, eta bar, ez da. Gero hiriburuetan eta udalerri handietan gauza hauek are eta komplikatuagoak dira. Baina bilatu behar ditugu lan modu berriak, lan egiteko eta elkarlanean aritzeko modu berriak bilatu behar ditugu. Eta uste dut hori hizkuntza politika ezinbestekoa dela. Atzo, berriz ere referentzia eginaz, hezkuntza lege berriaren oinarrizko akordioari, aurre ikusten dira ikastetxeetako hizkuntza proiektuak, eta tokian tokiko udalekin, kogobernantzan edo arituta diseinatzea. Hori ere horrelako zerbait aipatzen da oinarrizko akordio horretan. Eta atzo sailburuak berak aipatu zuen, tokiko hezkuntza batzordeak edo sortzeko ere asmoa edo badagoela. Nik ez dakit oraindan momentua, badakit lege oinarrizko akordio hori lortzea kostata, baina lortu da, garrantzitsua izan dela, baina horrelako kontuak eta eskolaz kanpoko eremu hori uste dut nolabait irudikatu beharko litzatekeela oinarrizko lege berri horretan, alegia. Zer gehiago beharko genuke gure ustez? Eta nik berriz esaten dut, lehen Pablok esan duna, igual izan zitekeen zerbait, ez dakit dan, abstraktoagoa edo ez, baina eskuhartze eredu artikulatu bat, integrala eta malgua. Ja. Bale, udalerri, auzo eta ingurune eta egoera soziolinguistiko desberdina kontuan izango dituena. Egoera honenean daudenak traktore lana egiteko aukera ahalbidetuko duena. Abiadura desberdinak ere ahalbidetuko dituena, baina etengabe aurrera pausoak emateko balioko duena, era berean, eta egoera aldatzeko helburua izango duena. Hor, adibide gisa, kirol esparruan, esan dugu lehen, kirol esparruan izan ditugu seguruna esperientzia gehienak, Eusko Jaurlaritzak ere kirolean euskara sustatzeko plana 2024-2024 onartua du, eta plan horrek badu ikuspegi integral bat, trebakuntza, erabilera, berrikuntza, sustapena jasotzen ditu. Eta, ez dakit izan daiteken eredu on bat esparru guztietara zabaltzeko, baina baditu bere baldintza honak kirolaren esparruak, eta hori izan daiteke lehen esperientzia, lehen zuk esan dezun bezala, Raquel, Eusko Jaurlaritzak parte hartzen du kirolaren antolakuntzan, foru aldundiek parte hartzen dute, udalek parte hartzen dute, eskolek parte hartzen dute. Eragile pribatuek. Eragile pribatuek parte hartzen dute. Eta orduan ekosistema osoaren eredu artikulatu eta integral baten abia puntu izateko osagai guztiak dituela esan daiteke. Gero beharko genuke baita ere, esku hartze eredu horren diagnostikoa egiteko tresna bat. Diagnostikoa, kontatu digu Rakelek, Gasteizen egin duten azterketa osatu hori, baina gai honekin aurrera egiteko diagnostikoa beharko genuke udalerri guztietan.
Eta diagnostiko horiek nik uste eta maiztasun jakin batekin hori da, egin hori beharko da. liratekeela. Orduan, horretarako ere beharko genuke tresna bat. Eredu horren barruan kokatzen dana, gero berriz ere lotuko nuke hezkuntza lege berriarekin eta udalerria unitatetzat hartuz horregin daitezken esku hartzeaetarako ere tresna izan daitekena, eta bar. Adostasunak behar ditugu, eta iruditzen zait adostasun teknikoetik abiatu behar degula lehenik. Ados gaude honekin aurrera egiteko, ados gaude lehenbizi beste gauza guztiak utzi gabe honi lehentasuna eman behar diogula. Ezinbestekoa izango da adostasun teknikoa, gero adostasun politikoa eta gizartearen adostasuna ere lortzeko. Eta ez bakarrik euskara edo euskalgintzan gabiltzan teknikarien adostasuna, baizik eta esparru guztietako teknikarien adostasuna. Hau ez da euskaratik egin behar den zerbait, lehen esan dugun moduan. Denek parte hartu behar dugu. Eta horretarako ere ze behar dugu? Gizartearen sensibilizazioa. Gizarteak jakin behar du erantzunkizun sozial bat ere badagoela, aipatu dezulen, Pablo, eta horretarako sensibilizazio, kontzientziazio, pedagogia lanak egin beharra dauzkagu familietan. Hau ere atera da, ja oso orokortua dago, familia erdaldunek uste dute eskolak euskalduntzen duela. Eta kito, nahikoa da. Familia euskaldun eta mistoak gero eta erlajatu hauak bizi dira. Hizkuntzaren aldetik, euskara ziten bada bai, baina umiak erdera ziten bai, ikastetxean ingo eta errexen ateatzen zaidan moduan. Beharrezkoak dira sensibilizazio ekintzak. Beharrezkoak dira sensibilizazio ekintzak, lehen esan dudan moduan, ekosistema eraikitzen parte hartuko duten eragile guztien adostasuna lortzeko, kirol mundukoak, kultura mundukoak, hizkuntzen akademian mundukoak, musika, dena. Beharrezkoa da. Eta baita hezkuntza komunitatearen adostasuna ere. Eta baita atzo entzun genitunak entzun da, hezkuntza komunitatean ere uste dut, oraindik sensibilizazio eta kontzientzia eta pedagogia lan handia egin beharra dagoela. Hori Rakelek aipatu du, jarduera guztietan bitartekari, gidari edo lider izango diren gazte eta helduak ahaldundu egin behar ditugu, aho bizi gehiago sortu behar ditugu, ez naiz luzatuko, que es metodologia eta que es, Donostian hori abian jarri genuelako, baina badaude beste 1000 metodologia, klusterra ere horretan ari da, beharrezkoak dira. Lider horiek, bitartekari horiek. Eta familia etorri berrien hizkuntza integrazioa ere uste dut, benetan guk behintzat heldu behar dio, eta heldu diogun gaia dela. Eskolan sartzen dira, askotan gaztelania ere jakin gabe, baina euskaraz ipitzik jakin gabe, baina ez 2 urtekin, igual 14 urtekin, 15 urtekin, hor ariketa handia eta lana handia egin beharra daukagu. Hala, korrika eta presaka. Beraz, bukatzeko minutu bat utziko diguzu? Bat bakarrik. Bat bakarrik, zakit orduan digole. Nahi dugu, hemen esan dugun guztiarekin, nahiko genuke eskaera bat, edo proposamen bat egin. Posible da, ondoko ezaugarriak dituen esku hartze eredu bat sortzea? Hori da eskatu nahiko genuke. Bai, gure gainetik dauden erakundei, baina baita gure buruei ere. Eta labur-labur irakurringo ditugu. Irakurringo ditugu, ze bakarrik minutu bat omen daukagu, orduan beste gabe, irakurringo dugu, nolabait errepikatzea izango litzateke, baina hori bereziki indartu nahiko genuke, nolako esku hartze beharko genuke, ez bakarrik udalok ere bai, baina nik uste administrazio guztiok eta eragile guztiok. Esku hartze horrek ikuspegi orokorra izan behar du, Euskal Herri osoari begira, baina tokian tokiko oinarria izango duena. Maila makro interesatzen zaigu, maila meso interesatzen zaigu, baina maila mikro ere interesatzen zaigu. Esku hartze horrek egoera soziolinguistiko desberdinak eduki behar ditu kontuan, eta abiadura desberdinak ahalbidetu eta artikulatu behar ditu.
Eskuhartze horrek, aterki politiko, juridiko, indartsu eta sistemikoa behar du. Maila guztietako koordinazioa eta lankidetza bultzatuko duena, eta horretarako egitura sendo eta egonkorrak ezarriko dituena, ez momentu puntual eta koiuntural baterako, egonkorrak izan behar dira egitura horiek. Udalerri eta eskola bakoitzak, egin beharreko hizkuntza eta hezkuntza proiektuarekin lotura eduki behar du, eta ikastetxeen eta udal administrazioen arteko gobernantza bultzatuko duena. Jakina, beste eragileekin batera gurasoak, entrenatzaileak eta elkarteak. Etengabe hobetzea eta egokitzea ahalbidetuko duen diagnostikorako, ebaluaziorako eta ikerketarako tresnez baliatuko dena. Eraldaketa helburu izango duena. Lidergo partekatua bilatuko duena. Euskara, hezkuntza, kirola, aisialdia, kultura. Adostasun eta aktibazio soziala bilatzea helburu duena. Aliantzak egitea eta eskolaz kanpoko ekintzetan eragiten duten pertsonak, elkarteak eta administrazioak saretzea ahalbidetuko duena. Bestelako helburuak ere bilatuko dituena, bereziki inklusibitatea, berdintasuna eta gizarte kohesioa. Eta azkenik, euskaratik lan egin beharrean, euskaratik lan handia egin beharko dugu, baina euskaratik lan egin beharrean, euskaraz lan egitea bilatuko duen eredu bat. Besterik gabe, eskerrik asko. Neri gauza bera gertatzen zait, ez bakarrik hemen, etxean ere, sartzen aizenean, beti behiratzen diat esanez. Hemen zea berriz, Bueno, barkamena, atzo ere esan nuen, ala tokatzen da, Saiatzen geha, ze oain dene galdetu nahiko dute, eta orduan denbora ere eman behartzaile. Orain zuen txanda da, galderak egiteko, altxatu eskua eta mikrofonoa emango dizuegu, Zoom bitartez zerbait iristen baldin bada lankideek ona ekarriko dute, nola naberitzen den eskarmentua hor bukaerarako utzi dute, denok pixka bat mugitu gaituen proposamena oso zehatza, puntuz puntu doana, eta ondoren egingo dugu talde lanerako oso egokia, beraz. Eskerrik asko horren maixuki, laburtu izanagatik, eginkizun duguna. Zuen txanda da, galderarik edo baldin baduzue, bide horretatik abiatuta hor bukaeran egin duzuen proposamena galdetu nahi dizuet, neronek, foro honek, udal topek, badu, proposatu den horretan nolabait ere kokapen bat, eta oso kokapen interesgarria aipatu duzuen bezala lehendabizi agian, geronek, gure buruari galdetu behar diogulako ia kapazkaren, beste ezer utzi gabe, eta hori azpimarratu egin behar da, honi lehentasuna emateko. Eta kasu honetan ez proposamena iritzia eskatu nahi dizuet. Zuek egongo bazinete hor, norbaitek hemendik proposamen hori egingo balu, zer esango zenukete, baietz, ala ezetz? Bueno, nik uste dut baietz proposatu badeu egin daiteke. Ez gaurtik biharrea, denbora behar da. Baina denak indarrak eta helburuak norabide berean jartzen baldin baditugu, nik uste dut, lortu daitekeela. Lortu zan, hezkuntza legea onartu zanean, lortu zan de ereduak sortzea, eta gaur egun iritsi giran, orain nola bide gurutzera iristea. Beraz, ez zait ateratzen, adostasunarekin eta oinarri juridiko eta adostasun politiko sendo batekin uste dut posible dela. Hemen bada galdera, bai, Pablo. Galdera baino gehiago da, izotza norbaitek haustearren, lehen Edurne pare bat aldiz, biratzezun, esan ez dakit, hau eta lehen Pablo gauza bera zari gehan edo ez. Nire aldetik entzate ikusten dut oso sintonian, nik igual hainbat matiz jarri ditut, igual nola egite hortan, ez da, baina behintzat esaten dugunean premia nagusi hori, iruditzen zait, hau behintzat nik oso sintonian ikusten dut, hori nola egite hortan, ez da, beraz.
bueno, maila hortan, bai, Vale. bat dator, eta, bueno, izotza usteko ere. Bueno, izotza apurtu du Pablok, eta kafea berotu dugu guk.